Gero, herria bera bere, asko aldatu zala, kanpoko hainbeste jente etorrik eran eta etxe barriekin behar izen ziren. Hori zirindeko zue, Jorge Gibana, ezaban jenti etortu zen, ezaban lekore bizitzeko, eta Jorge beraz pine bazen zela, pixuek, berak ibazen, bere birri nintzako. Bai. Bestiek tupoen bier apupillo ero berri zen, ero durungoa. Guri torren nien, geure etxie barrio San Pedro Sotozana, Kesar Barataz. Etxini guek, horre herri deusenak. Horre izien, amaitu ziren el año 56, geure torren nien eutien. Horren ostien, hasi ziren eitzen besteanak. Gero bodegilia, eurreko zera, eurreko etxiek, zelan deusen, horrek hiri bazen danak kartedilo, baina gerua. Osa gerua denporiaz. Bai, ja, 60ko hamarka da horretan, ez da? Bai. Da, atxeko partie, beko partie forja hurrin dauna, euruki bien, beste batzuk ine. Da, gure etxe hostien izana, hor eskola hurrien badagua etxea.